Hainiz bezala sortua bainaiz Euskadiko lur maitean, amak ta aitak hasi ninduten baserri txipi batean. Haiek zituzten neke guziak berantxago ikustean, adimendua senditu ordu aldegin nuen airean. 30 urte inguru joan nintzela iesi, kanpoko saldak zer goztu duen beharrak dautira katxi. Urrungantare ez bailitaike nahi den guziak hausi, horregatikan nik sorlekua ez dut txekula nantzi. Erabaki bat hartu bainuen igande batez joaitea, berriz ikusi behar nuela neure sorleku maitea. Aratekoan gogoan naukan oroitzapenez betea, doakabe bat aurkitu nuen hori zen gauza tristea. Sukalderako leio zaharra erdi erodia dago, eta sartzeko ate lodiak badu errezelo frango. Txisten hartzeaz beldur dagona egon behar urrunago. Lapar lodiak joanak dira etxea baino gorago. Etxe gibelak hartu abaitu aintzinak duen moldea, horraraz geroz nik hori ere ikusi nahi ordea. Barrukiari behatu nion hemen zer dago gordea, orga pare bat bipilak jana eta erdoilak goldea. Gero segidan joan bainintzen etxe azpiko landara, hau ere ezin daike gehiago landa batekin konpara. Ez da oraino oiana baina gotortua dagon xara, lehengo gure uztalekua orai basurde ganbara. Ilunta triste bukatu duen neure bisita laburra, horrara berriz itzultzeko nik izanen dutan beldurra. Tristura leku bilakatu da alako etxe xamurra, oraiko ustez horregin diot nik nere azken agurra. Tristura leku bilakatu da alako etxe xamurra, oraiko ustez horregin diot nik nere azken agurra.